Hiru motiko adinak errespetatzen ez dituen gerra batean. Bis, musi eta bas. Bizirik iraun nahi dute, gorpu artean, hiri abandonatuaren hondakinetan. Bi talde, zeintzuk onak eta zeintzuk txarrak? Misio bat, frankotiratzailea aurkitu eta desagerraraztea. Bizipenak egun sentian, goizean, eguerdian, arratsaldean, iluntzean eta gauean. Denboraren zentzua galdu den arren, pertsonen gizatasuna desagertu arren, hirien bizi arrastoa galdu arren, beti dago esperantza jendearen bihotzean.